Banoa! Patxi, geldi errepenten! Banoa san aldezu, banoa? Baina euskara jatorrian azia bota bar dute esatea. Azia bota? Lorontzin bai, baina hemen. Banuaren ez dago nartuta, baina banua, nozuaz bamoten? No jugo naiz baneska inoa, ez aira bada. Patxi, bakizunei betidanik gustatu izan duzetela zuzentasuna eta txukuntasuna. Ta banuarena desbiazioa da. Gazteleratik hartutako desbiazioa, bizioso. Zalantza non, euskaltegia han! Euskaltegiaren zalantza argiketa zerbitzua. Eguneko 24 ordutan, zein da zuen larrialdia? Ara, Patxi eta bilok txortan eginan. Ta momentu posgarren nien baldak izuz esan diten. Banoa. Ala, banoa! Mila 1982 urtean, Labanan egin genuen batzar nagusian zera erabaki genuen. Azia bota edo isuri esan behar dela. Garmine, nizu izango banitz eta norbaitek azia bota behar dut esan ezkeo, rolloa mosten zait, enseko. Bakizute, Patxi, nahi aspaldin moztu zitetela rolloa zuki. Gauza bat izango dizut, Maritxuri banoa esaten didadean asko gustatzen zaio. Maritxu, pelanduzka hoi! Pelanduzka ez dago onartuta. Maripurtzile do potxorbero. Potxorbero horrekin zu! Bakizu, baizaskun azien jartzen da. Hori ez dago onartuta, bero jarri esan behar da. Bakizu, Garbine, oain banoa! Banoa kasu honetan onartuta dago.